guztioi, hemen gaude Radio Vitorian Eusko Ikaskuntzaren mahai ingurutan. Gaurko gaia hezkuntza sistemaren egoera eta horren inguruan hitz egiteko 3 gonbidatu ditugu gure estudiotan. Hasteko denon eskolaren partetik Lourdes Lekuona. Lourdes, Gabon. Gabon, denei. Ama? Bai. Eta langilea, denon eskolaren langilea? Langilea, denon eskolan eta beste toki batean ere. Ondo da. Bigarren gonbidatua, Estei Eila sindikatuaren ordezkaria den Belen Arrondo. Belen, Gabon. Gabon. Ze ordezkaritza du Estei Eilasek hezkuntza? Hezkuntzan ez da erresa momentu honetan esatea, hezkuntza egunetik egunera zabalagoa da, kolektibo gehiago daude. Nik esango nuke irakaskuntza publikoan bigarren sindikatua garela. Bigarrena. Eta unibertsitatean lehena uste dut. Eta zein da lehenengoa? Irakaskuntza publikoan Comisiones Obreras. Comisiones Obrerasek. Ondo da. Eta hezkuntzaz gain Estei Eilasek ez dago beste arlo batzuetan? Ez, hezkuntzan soilik. Soilik. Xabier Etxaniz. Xabier Euskal Herriko Unibertsitateko magisteritza eskolaren zuzendaria da. Xabier, Gabon. Bai, Gabon. Gasteizko eskolako bakarrik. Hiru magisterio eskola daude. 3 daude. Kampus bakoitzean bat, beti Eusko Ikaskuntzaren aldetik ematen dizkiaten datuak akatsa bat edo beste daukate, Ez, ondo esan duzu, gertatzen dena, xumeak izango gara eta bakarrik Gasteizko magisterio eskolako zuzendaria. Ondo da, Xabier. Ikasturtea hasia da? Bai, eta, bueno, esan behar dugu, nik ez da izan gertatzen den azkenengo urte hauetan, baina, eta horrein bai izango dut, 3 magisterio eskoletan ikasle aldetik gainezka gaudela. Urte batzuk dira jendea hezkuntza sektorea atorrela lan egitea edo ikastea bintzat. Eta bai, hasi dira klaseak eta ondo nik uste. Lan markatua nola dagoen gero? Denetatik dago, nik uste batzudek karrera egiten dutela 3 urteko karrera delako, laizter espero dugu 4 urteko izatea. Karrera labur bat egitea, beste gauza batzuk egiteko, jende asko etortzen da beste karrera batzuk eginda, pedagogoak edo IBF-ko karrera egin dutenak, eta gero hezkuntzan lan egin nahi dutenak ere bai, eta gero badago jendea, bokazioz egiten duena. Eta orduan irterak oso, nik uste dut beti plantatu dela magisterio irtera eskoletara, eta nik uste dut asko zabalago izan behar dela, aizialdia gero eta importanteagoa da gure gizartean. Eta, bueno, zorionez nire ikasleak, gure ikasle izan dakoak leku askotan aurkitzen ditut ez bakarrik hezkuntza arloan. Zer dela eta aldaketa hori, 3 urtetatik 4etara? Bueno, orain ez dakitak izuen, baina, aldatuko da, bateratuko dira nolabait unibertsitate guztiak Europan eta antzeko irizpideak ango dira. Ez da karrera berdin egingo Europa guztian, baina imaginatu Italian batek medikuntza egiten baldin badu titulu horrek balioko dio Europa guztian. Boloniako akordioak. Hori da, bai. Eta horren akordio horien barruan, titulazioak aldatuko dira, mapa famatua aldatuko da, titulazio suposatzen da gutxiago egongo diela, eta hori espero dugu, oso zatitu da zegoen orainen arteko eskaintza guztia, zatarako magisterion 6 titulu oso den maisu maestrena, aurre hezkuntza, lehen hezkuntza, heziketa fisikoa, musika, atzerriko hezkuntza eta heziketa berezia, eta gero bazegoen beste bat, da entzumen eta audizion lenguaje, euskaraz nola esaten den, ez da kauelako Euskal Herriko Unibertsitatean. Eta orduan titulazioetik, orain gehatuko dira, bakarrik 2 titulazio bakarrik gehatuko dira. Lehen hezkuntza, eta lehen hezkuntza barruan egongo dira lerro kurrikular ezberdinak, eta aurre hezkuntza. Hori da bat, eta titulazioak aldatzen den herrian ere, nik uste dut komenigarria dela gure urrengo maisu maestrak esango dienak hobeto prestatzea, eta alde hortatik nik uste dut komenigarria zen praktika gehiago egotea, ikastetxeetan denbora gehiago egotea, eta proposatuko da, eta nik uste dut onartuko dela 4 urtez egitea karrera. Hau gaia Eusko Ikaskuntzak mai gainean jarri diguna, hezkuntza sistemaren egoera, behintzat niretzako ez da gai erraza, eta horren aldetik, Belen, nun baitetik hasi behar dugu, nola dago hezkuntza sistema orokorrean? Batzuek esaten dute kalitatea txarrera,
jo duela, beste batzuek aldiz aipatzen dituzte, Euskal hezkuntza sistemak lortzen dituen sariak, nola dago? Hezkuntza sistema hitz egiterakoan baita ere lehendabizia adostu beharko genuke zer ulertzen dugun hezkuntza sistemari buruz zer dan hezkuntza sistema, ez? Gaur egun hemen Euskal komunitate honetan eta Nafarroan dugun hezkuntza sistema nolabait Madrilen araututa edo oinarria Madrileko legeak dituzte, ez? Egia da azken urteetan gure hezkuntza sisteman aldaketak ematen ari direla eta hoien artean agian aipatzeko bat izango litzateke etorkinen sarrera gure sisteman, ez? Horrek hainbat aldaketa suposatzen du eta suposatu du, ez? Hala eta guztiz, hezkuntza sistema hitz egiten denean orain azken batean zuk egindako galdera hobea edo txarragoa den, askotan ematen du hitz egiten ari garela soilik ikasle gehiago edo gutxiago ikasten duten, ez? Hau da, matematika gehiago edo hizkuntza gutxiago edo eta, guretzat behintzat hezkuntza sistemak edo hezkuntzak eduki beharko lukeen helburua ez da soilik zenbat ikasten duten eduki mailan, baizik eta ea gai garen edo hezkuntza sistema gai den ikasleek eta hurrengo belaunaldiak hezitzeko pertsona integral bezala, ez? Nolabait eta hori da erronka eta horretarako hezkuntza sistemak desde luego momentu honetan eztabaida behar du gaur egun dagoena ez delako benetan gure iritziz behintzat egon daiteken onena. Politika sartzen da tartetik ere bai balorazioetan, zelan ikusten duzue harreman hori? Politikariek hitz egiten dutenean hezkuntza sistemari buruz, batzuek eta besteek aipatzen dituzten gauzekin, zelan ikusten duzu hori, Lourdes? Nik uste du batzutan politika pisu gehiegi daukala. Hezkuntza sisteman eta, bizi osoan, ez? Gu alde batetik pentsatzen dugu hezkuntza sistema nahiko ondo dagoela, hemen Euskal Herrian batez ere, pentsatzen dugu aldaketa asko egon behar direla eta hobetu egin behar dela, hori zalantzari gabe, ondo esatea ez du esan nahi oso ondo dagoen, ez? Eta bai pentsatzen dugu ere, lehen esan dudana, politika batzutan, politika gutxiago egin behar dutela eta pentsatu gehiago sistema zer den eta belenekin ados nago esaten duenean helburua zer den, ez hezitzea gure seme-alabak edo ikaslegoa heziketa integral batean hezitzea. Xavier? Bai, nik uste dut kontua gizartearen arazo batela, ez politikoena, ez hezkuntzarena, nik uste dut gizarteak aldaketa bat egin duela oso nabarmena azkenengo 20 urtetan, ez? Lehen hezitzea denon ardura zen. Gurasoena, familiarena, inguruarena, auzoko jendearena, eta, zu kaletik joaten baldin bazinen, eta ikusten bazenen mutiko bat sakarrontzi bat apurtzen, edo zen goza egiten, pues esaten zinera, ez botekoak eski egin duzu, ez dakiz zer, ez? Gaur egun badirudi hori dena delegatzen dela besteen ardura diela. Nola dagoen persona bat hori egiteko, beste horren ardura da. Eta azkenean nik uste dut eskolatik jasotzen den presioa dela guztion ardura eskolarena dela. Orain gertatzen dira arazo guztiak eskolan irakasgai bat sartu beharko izateke honetaz hitz egiteko. Eskolan egin beharko izateke goza guztietaz, nerabeen haurdunez geratzeko programak eta oso interesgarri izango izateke eskolan asignatura bat honetarako. Hori bezala, beste edozein, zuk ikusten duzu gaur egun gizartean dagoen edozein arazo, esan diteke, violentzia egoera Euskal Herrian oso interesgarri izango izateke eskolaren papera. Eta horren ikusten zumbatzen duena da, azkenean ardura guztiak eskolaren esku geratzen diela. Eta horren, maixo maestrek gaur egun daukatena da, lehen zeukaten ardura, hau da, hezitzea matematika irakastea, lehen belenek izan duena, gehi gainerako guztia. Eta horren, gurasoek ez dute ardura ikartzen, gizarteak ez du inolako ardura ikartzen, eta horren dena delegatzen ari dela, ez? Eta alde hortatik ikuste dut,
hemen birplantatu behar dela gizarte mailan. Nik uste dut esitzea da prozesua osoan zer egiten den gauza bat, ez du zertarako balio telebistan laurehun bortxaketa ikustea eta gero eskolan esatea, ez oso txarra da bortxaketa bat. Laurehun ikusi du telebistan. Hora aldortatik nik uste dut gizarteak aldatu beharko dela pixka mentalitatea eta gauza hauek planteatu gizarte mailan. Gauza bada esitzea eta beste gauza da eskolako eziketa. Nik uste dut oso diferentea dela. Eta nik uste dut nolabaiteko dejazio bat egin da, utxikeri bat egin da, eta azkenen eskolaren esku geratzen ari da ardura guztia. Gehien bat, gurasoen errua? Nik errua ez dakit erruaz hitz egin behar den, baizik eta agian arduraz, ez? Osea, ni ados nago Xaberrek esandakoarekin, gizartearen egoera eta gizarteak ze balore dituen eta nola bizi den, horrek islada zuzena duela baita ere gure eskoletan eta gure lanean, ez? Orduan, benetan gure ikasleak modu egokian ezitzeko ez da nahiko eskola eta gizartea, gurasoak eta gurasoak ez direnak ere behar dira. Eta nik uste dut momentu honetan dugun arazo bat da ere zein baloretan ezin nahi ditugun gure ikasleak. Eta hor batzutan ez gatoz denok bat, edo gizartean indarrean dauden balore horiek, lehen Xaberrek aipatzen zuen adibidez komunikabidetan, telebistan edo agertzen diren hainbat gauza eta violentziaren inguruan, edo sexismoaren inguruan, edo arrazakeria dela, edo mila gauza, ez datoz bat gero egunerokotasunean eskoletan landu nahi dugunarekin, ez? Beste, bizitzeko beste modu bat, konfliktoak edo gatazka konpontzeko beste modu batzuk, ez dakit, ez? Orduan, nik uste dut hor badugula baita ere, ez dakit arazo bat, baina argitu beharra, ez? Zer nahi dugun. Adibiderik argiena, etxarete zuek, denon eskolan zaudeten, ama eta aitak lanean zaudete, baina guraso guztien irudia hartzen baldin badegu, Lourdes, galdera bera. Errua gurasoena? Ez dut uste zua gurasoena denik, baina bai neurri handi batean bai. Ados nago, Xabierrek eta Belenek planteatu dutena derekin. Egia da orain eskolari eskatzen zaiola danetarik, edukazion bial, edukazion sexual dana sartzen da eskola barruan. Askotan kombinatuko denoen eskolan hori ezin dela, hori eskolak bete behar dula kanpo bat edo alde bat, baina ezin dela dana bete, irakaslegoari ezin zaiela eskatu dana betetzea. Eta bezaldetik ere ikusten dugu familia batzutan ez garela implikatu behar den guztian. Ikusten dugu hanpetan, gurasoen elkartetan, oso jende gutxi lanean ari dela. Eta gero bestaldetik ikusten dugu ere guraso batzuk exigentzia handiegi daukatela eskolari gehiegi eskatzen diotela, ez? Orduan, hori da gizartearen refleju bat. Zer ikusten dugun telebistan, ze balore ematen diren telebistan edo komunikabidetan eta toki guztietan, ez? Gizartea nolabait gaixo dago eta claro, guraso eta amak, aita eta amak ere parte hartzen du gaixotasun horretan, ez? Pena da entzuten duzunean, oporretatik bueltan, guraso batzuek esaten dutenian, zer bat ditut, azteko ikastola, eskola, astu nahi ditut hauek, zoro bihurtu nautelako. Guraso guztiak esaten dugu, Baina egia da, ez, nik uste dut, oporretan normalean, guraso ere banaiz, eta zen dut, pasaten ditut 30 egun alaba dauzkat, alabekin denbora guztian. Osea, ni uste dut normala, ez? Oso normala, baina 24 ordu egunero beren ondoan egotea azken esaten zuen abitu. Nazazue pixka batean pakian. Joan zaitezte, eta gero berela damutzen ez, handerino gisa joa, ez du bat aguantatu behar ditu 23, ez?
Eta, bai, bina ez, ni uste dut askotan, txantxetan esaten dela, ez askotan esaten dena, bueno, bito, orain ja tokatzen da beste gari bat, ez? Ez ziren egoza bera gertatzen da, porrak aste dien, ze ondo, orain dakate, egun osoa bereiekin egoteko. Ez? Nik uste dut, ez dela hain zintzuk txarrean esaten hori, ez? Gaur egun gazteekin zaudetenean, edumeekin zaudetenean, konturatzen zara, behintzat hori da nire impresioa, errespetu falta gure garaietan, baino nabariagoa da. Baina beti galdetzen dio nire buruari gauza bera, noren errua da. Gurasoena, eskolarena, gizartearena, baina badatoz horrela fabrikatik, nola da? Ez que oso zaila da. Nola ezituko duzu ume bat esaterako olako errespeto kontutan, ekologian, Gasteizko udaletxea ustut punteroa dela olako gauzetan, eta gero panel batzuk progan egon diren panel horiek hilebeteak piztuta alferri gastatzen argindarra, ez? Bueno, ari gara esaten horreztu behar dela eta bezaldetik ari gara gastatzen, ez? Esaten diogu gure gizartean importanteena ez dela irabaztea, baina gero eta gizeinek irabazten duenien futbol partido bat edo galtzen duenien, nola jartzen garen. Esaten dugu importantea ez dela diru asko irabaztea, importanteena ondo bizitzea eta konpartitzea eta daukasunarekin ez konformatzea, baina bai jakitea bizitzen, eta gero daude telebistan programa batzuk kutxa bat irekita ez dakizen bat milioi euro eraman dizakezunak, nik ez dakit, ez ditut aguantatzen lako gauzak, ez? Horren aurrean, norena den errua, nik uste orokorra dela, nik uste askotan gurasok, hori ez, ez aguantatzeagatik edo ez aurre egitei omei, usten diogula alde batean, egiten nahi dutena, maisu maestrak ere askotan ezitzera doaz, ez domatzera umeak, eta orduan nik uste gizartearena, gurasoena, irakasleena, nik uste alde guztiena dela, ez? Eta egia da, behar bada orain edukazio gutxiago dauela, orokorrean horrela planteatu dalako gizartean. Nik ez dakit, den klasean irakutsi behar zaien atean jo behar da, eta ireki baino lehen, taloko guzak. Nik uste hori orokorrean egin behar din gauza batzuk. Ez que eskotan lehen zandu dana, ez? Beti delegatzen dugu eskolan olako ardurak. Izten dugu, kapitulu hau eta beste bat? Bai, ez nik gauzatxo bat dakarrik, Xabierrek komentatzen zuenaren hildotik, baina beste ikuspuntu batetik askotan behintzat, maisu maistren artean komentatzen dugu, ez dakigulako ere zein den errezeta, ez? Baina garai batean agian zorrotzegi jokatzen zela maila hoietan, eta edukazioa edo oso, ez dakit, baita ere itxura egiteko erabiltzen zela, baina momentu honetan agian ez diegula mugarik ipintzen ere ikaslei, ez? Eta oreka hori zein izan daiteken, agian ez da intzaia bilatzen, baina horra joan barko ginatekela, ez? Agian ez da ez dakit, edo lehen maisuei deitzen zitzaion bezala maisu jaun ez dakit zer, baina agian bai ikasle batek jakin beharko du, eta hori ados nago ez dela bakarrik eskolaren zeregina, baina bulego batetara sartzen denean, edo joaten denean atezainaren gana zerbait eskatzera, lehendabizi izan beharko diola, ez dakit, egunon, mesedez emango didazu, ez dakit. Eta nik ez ditut gauza txikiak aipatzen, erantzunak, irainak. Bai, baina euskeri telebistan ikusten ari dira egunero, jarrit edozein programa zenbatako entutzen dizun, zer errespetu ekin egin duten, eta hori da eredu bat egunero ikusten ari direnak, Zengu etzian saiatzen gara, batzutan guten ez, batzu saiatzen gara beste modu batean, eta nik uste batzutan lortzen dugula, baina gero daukate oso eredu gogorra kanpoan, eskolatik eta familiatik kanpo. Beste kapitulo bat, aurreskolek, egon behar dute hezkuntza sistemaren barruan? Bai. Zero urtetik. Zalantzarik gabe. Zalantzarik gabe. Bai. Eta gaur egungo gizartearen eskaera da, aurre eskolak izatia, ez dago guztiontzako erantzun egokia, batzuk gelditzen dira kanpoan adibidez, sistema publikotik,
Baina hala ere entzun diet noizbait guraso batzuei haiek ez daudela ados hain ume izan da, hain gazte izan da etxetik ateratzea eta hastea eskolaren moduko karrera horretan, ez? Hor, bi kontu daude, bata da ia eskaintza egin behar den eta beste derrigorrezko izan behar den. Nik uste dut orain eskaintza egin behar da eta alik eta zabalena baldin bada orduan eta hobeto, ez? Nik uste dut autonomia erkidego hau dela estatu mailan eskaintza zabalena ematen duena. Uste dut eskalarizatuta daudela 19% 0-3 bitarteko tarte horretan. Bigarren erkidegoa esaterako Katalunia da 10 puntuko gutxiagorekin. Horretan ere puntakoak omen gara edo gara. Nik uste dut oso ondo dagoela eskaintza hori egotea. Beste gauza bat da derrigorrezko izatea. Ez? Eta guraso batek espadu nahi, eta pentsatzen baldin badu berak eskain dezakela etxean hobeto, eta berak egin dezakela etxean, edo aukera daukala etxean egiteko, eta ezitzeko umeak eta hori, nire oso iruditzen zaite etxean eukitzea, eta aitona amonekin, nire ustez oso beharrezko esango litzatekin gauza bat, da, umeek pasatu beharko lukete beti denboraldi luze xamar bat, aitona amonekin, lehengo historiak ere ezagutzeko, lehengo gauzak transmititzeko pixka bat, ez? Hori ondo dago, baina aukerak ez daukanak, edo bestean nahiago duenak, aukera hori eroki behar du. Ez? Eta alde horretik nik uste dut, egon behar dela eskaintza, eta gero ez dela derrigorrezko esan behar. Baina eskuntza sistemaren barruan egon behar du. Bai. 0-3 eta 3-6, azken batean dira, bueno, ezitzeko, etapa ezitzaile bada ere. Orduan, gaia nik uste dut alde batetik dagoela eskaintzarena eta derrigortasun ezarena, hori gertatzen da ere 3-6ko etapan, 3-6 ez da derrigorrezkoa. Beste gauza bada gaur egunia derrigorrezkoa bihurtu dela, ez? Eta ez dakit hori ere noraino ona den. Eta beste asunto bada 0-3ko etapan ea nola ulertzen dugun ere, osea, ulertzen baldin badugu umeak eraman behar direla goizeko 8 eta atera behar direla arratsaldeko 7, agian ulertzen dut esaten denean, ume txiki hoiek sartzen direla ez dakit ze dinamika bortitzean edo eskolak ez dakit zer, ez? Baina ulertzen baldin badugu aukera dagoela ordu batzuetan umea eramateko, beraz gurasoak baita ere, deskantzatu dezakete alde batetik, eta beste alde batetik aukera ematen zaie ume hori sozializazio bidean hasteko, lehendabiziko gaztapenak egiteko, eta hori batzutan, eta famili guztietan ez da posible soilik etxetik, orduan hor aukeren desberdintasuna ere badago, famili guztiak ez dituzte aukera berdinak. Eta beste puntu bada, emakumeak lan munduan hasi garenetik, nolabait, gizarte mailan ere beharrezkotzat jotzen dela, beharrezkoa dela horrelako zerbitzuak egotea, ez? Eta beti ulertuta, etapa hori ere ezitzailea. Uste duzue Gasteizko udalak eta Eusko Jaurlaritzak Gasteizko kasuan eginen behar dituztela haurtzaindegiak eskaera bete arte? Bete arte. Bai. Aurten 200 geratu dira kanpoan, gehiago nik uste baiet. Nik uste baiet, bete behar dutela gurasoen eskaerak, edo bete behar dutela. Nik uste baiet. Eta guztion ardura dela, beraz, guztion diruarekin egin behar dela hori. Gero, portzentaietan... Ezin dena eginda gaur egun egiten ari direna. Eta da, inolako, bintzat gure ustez, inolako planifikazio seriorik gabe, alde batetik zen Eusko Jaurlaritzak, udaletxeak ditu 0-3ko gelak, 0-3 baino gehiago bihurtzen ari direnak 0-2 eta gero Jaurlaritzak antolatu ditu patzuergo barruan dauden aurreskolak, horiek ere 0-1, 0-2 hortik, ez? Segun eta udaletxeak eta bar. Eta gero eskola publikoetan zabaltzen ari da 2 urteko gelak soilik,
eta irakaskuntza pribatuan nahiko libre dute, beraien planifikazioa egiteko. Orduan, nik uste dut beharrezkoa dela etapa horretan ere, beste etapa batzuetan egin izan ohi den bezala, planifikazio orokor bat egitea. Guztiontzako berdina. Guztiontzako eta 0-3ko mapa ezagutzea, eta 0-3ko umeak ere jakitea zein izango den nahi izan ezkero beraien eskola itinerarioa edo eskola ibilbidea. Gero, gurasoek ordaintzen dute kantitate ezberdinak, segun Gasteizko udalaren urtzendegia den, edo gaur eskolen batzuergoarena. Baita ere. Hori da, guk pentsatzen dugu foi bat dela 3 sistema edo 3 eredu desberdina mantentzia, eukitzea momentu honetan Gasteizen, eta pentsatzen dugu, Belenek esan duena, planifikazio bat egon behar dela, zeren bestela, bai matrikula egitean, bai ordaintzen dena, gero ez dakit nora joango den umea, nahiko arazo bat. Portzentaietan, Belen, nola dago eskola publikoa eta pribaturen arteko oreka, gaur egun? Bueno, segun adinen arauera ere... 3tik 16 adibidez... A ber, baita ere, herrialde, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian ez da berdina. Gureari buruz itzen Gureari buruz, Arabari buruz, beko maietan, lehen hezkuntzan, aurrezkuntzan, lehen hezkuntzan, irakaskuntza publikoa dago 2 edo 3 puntu gainetik pribatuari, batek du 182 edo 13 inguruan, eta besteak 147-148. Hori da hemen Araban dagoena, esaten dudan bezala ez da berdina beste 2 herrialdeetan, Eta derrigorrezko bigarren hezkuntzan aldatzen da? Aldatzen da, eta pribatuak hor gehiago du publikak baino. Baita ere, gutxi gora bera, esaten da normalean erdia eta erdia dela, baina, beti daude puntu batzu gorago edo berago. Zergatik, bigarren hezkuntzan, nik uste dut horre planifikazioa egin zenean bere garaian eta plana erreforma martxan ipini zenean, lokse martxan ipini zenean, publikak ez duela eskaini bigarren hezkuntzan, pribatuak duen eskaintza adibidez lehen FP-zena eta orain ziklo formatiboak deituriko hoiek, maila horretan Gasteizen bazuden ikastetxe batzuk pribatuan geratu zirenak eta horrela funtzionatzen dutenak, eta hoiek eramaten dute matrikularen zati, garrantzitsu bat, adibidez, eta hoiek, esan behar da, pribatuak esaten ditugu, eta pribatuak dira, baina alde batetik, diru publikoarekin funtzionatzen dutela, gainera diru publikoa, 100%, eta hori da, eta nik esan behar nuen hori dela beste eztabaida pendiente bat hezkuntza sistemari buruz hitz egiterakoan, zen azken batean 92an egin zuten politikoen aldetik akordio bat hemengo hezkuntza sistemari buruz, besteak beste hor aipatzen zen hori, sareen arteko portzentaiak eta zeintzuk izan behar ziren, urrengo ezakit zenbat urtetan, baita ere hizkuntz ereduak, eta izan zen horrelako paktu orokor bat, eta arrezkero ez da ezer egon, baina paktu horretan adibidez agertzen zena, sareen portzentaiei buruz ez da gauzatu, eta esan behar dugu kasu batzuetan pribatua joan dela pizka bat irabaztan, eta astu zait komentatzea erreforma edo lokse martxan ipini zenean lehen aipatzen genituen ibilbideak irakaskuntza pribatuan aukera izan zutela ibilbide osoak egiteko 3tik 18ra. Badaude ikastetxe gehiena Gasteizen bertan, irakaskuntza pribatukoak direnak, umeak sartzen dira 3 urtekin eta ateratzen dira 18ekin. Publikoan gutxitan. Durana soilik nik uste dut, beste guztiak ez dira horrela, eta gero ez daude batzutan hain argi ere,
zeintzuk izan behar diren ibilbideak. Eta ez doa aldatzen errealitatea edo auzo berriak egiten diren heinean, ez? Eta orduan batzutan ematen du famili batek publika nahi baldin badu aukeratu 0 urtekin edo urte batekin hasi behar dela udaletxera edo patzuergora, gero ez dakiela ziurtatuta izango duen bere auzoko eskolan jarraitzea, ondoren bigarren hezkuntza ez daki ze institutora tokatuko zitzaion oso ondo. Orduan nik uste dela dena horrelako oztopoaz gain, ez? Eta hori ere hezkuntza sistemak eztabaida polita duela horraz. Zergatik harritzen du oraindik arazo ekonomikorik ez duen familia batek eskola publikoaren aldea apostu egitea? Harritzen duela? Nik uste baietz, adibidez gaur irakurri dut dokumentazioan Tontxu Camposi egindako elkarrizketa bat, El Correon, eta kazetariak galdetzen dio, egia alda zure 3 semeek egin dutela ibilbidea eskola publikoan? Bueno, nik uste dut, ni ikastetxe pribatuak aurrekoan komentatu ziaten autonomia erkidegoan 2 ikastetxe pribatu daudela. Alegia, ez dutena pesetari jasoten Jaurlaritzatik. Gainerako guztiak ez dira pribatuak, ez? Konzertatuak dira. Baina, nik ikasi nuen konzertatu egiteko batean, eta orduan hori ezagutu ondoren... Pribatua zenean. Pribatua, ez dakit nolakoa zen. Garai hartan ez dakit nolakoa zen, baina hori ezagutu ondoren ni oso pozik nagonea, laba joaten dialako publikora. Eta ez hori bakarri, nik uste dut publiko oso nadela. Oso nada. Ez? Eta nik uste dut sistema publiko Euskal Herrian irakaskuntzaren kalidade aldetik oso nadela. Ez? Pribatuak, baina hobean ere ustez. Orokorrean, nik ez dut hemen izenik emango, baina egia da nik ezagutzen dudan arloetan behintzat oso nadela irakaskuntza publikoa. Horren, nik ez dut jendeak ezagutzen duena, biak ezagutzen dituena, espadu egiten izenagatik eta ikastetxearen famagatik eta guk unibertsitatean batzutan bromak egiten ditugu, ez? Horrek deustun ikasi du, ez? Burkaren ematen dute titulo de deustu, ez? Egin beharren karrera batei titula egin beharren unibertsitate bateko titulua. Baina irudi hori jarraitzen du. Bai, baina... Askok eta askok heltzen da unibertsitatera joateko momentua, eta berdin da, eskertiarrak izan ala ez izan, deusto, badeustu. Edo Iruña. Claro, baina zuetzara erlijiosoa, ez, fede duna, eta ez, baina Iruña. Baina gero konparatzen dituzu nolako klaseak ematen leku batean eta bestean, eta azkenean publiko asko zobia da. Horan, jendeak, sistema biak ezagutzen dituenak, ez izenagatik eta famagatik onarritzen dena, ezagutzen dituenak ikustu publikoaren alde egiten duela. Eta guztian, Bai, baina oraindik tradizio ere asko mugitzen da jendea, nik ezagutzen da jendea, ni ez dakizein ikastetzen ikasi nuen, eta nire zene alaba kara doaz. Eta horren ematen dut, eta ni harritzen nago oraindik konzertatura ematea, ez? Eta ados gaude, denon eskolan ados gaude Saberrekin, eskola publika momentu honetan oso ona da, oso ona. Hobetu daiteke pila bat, baina oso ona da. Bueno, bairuek argi duzue kasu horretan. Hala ere, adibidez, imigrateen kasua, eskola kontzertatua edo ikastetxe kontzertatuek zergatik ez dituzte immigranteak bere gain hartzen? Hartzen dituzte, behar bade zainbeste. Ez zainbeste. Gutxi hartzen dute. Ez hor ere, arazoa edo gaia da nolabait, ea nola ulertzen dugun etorkinak gure gizartean sartzea edo ona etortzea, gure partaideak izatea, eta maila berean horrek zer suposatzen duen ere eskolan. Arazo bat bezala bizi baldin bada, eta hori da benetan niretzat gakoa, orduan arazoak kanpora mesedez, eta orduan pribatuak askotan egiten duena da, nahiago dugu jende gutxiago
izan, ez bakarrik etorkinak, hitz egin dezakegu behar bereziak dituzten ikasleak, edo bere garaian ijitoak. Ez da aldatu hau, azkenengo urtetan? Zertxo baita agian, eta ikastetxe kontzertatu batzuetan, hartzen dituzte ere, baina portzentaiak oso nabariak dira, gehiengo nagusia irakaskuntza publikoan dago, ez? Eta nik uste dut hor, baita ere irakaskuntza publikoaren alde esan behar dugula, oso esperientzi politak sortatzen ari direla hainbat tokitan kulturaniztasunaren inguruan, ez? Eta horrek suposatzen duen aberasgarritasuna ezitze prozesu honetan, ez? Pertsonak edo gure ikasleak ezitze prozesu honetan. Baina baita ere daude hutsune nabariak, ez? Integrazio horretan. Eta ereduak zalantzari gabe, gaur egun hirietan gehien bat etorkin gehienak A ereduan daude matrikulaturik, eta horrek suposatzen du ez dutela ikasiko bi hizkuntzetan erlazionatzea eta bi hizkuntzak ez dituztela menperatuko, euskara behintzat ez dute menperatuko. Geto batzu sortu dira? Eta beste alde batetik getoak, hainbat ikastetxeetan, 180 iristen denean etorkinez beteta egotea, gure ustez ere guztiz kaltegarria da. Ozein da eskola hori, migranten eskola. Hori da. Hori hortatzen ari da, Gasteizen kasu batzutan. Egia da gehienak publikora doazela, eta gu posi gaude publikora doazelako, aukera hori egin dutelako. Baina bestaldetik pentsatzen dugu publikan, behar dela medio pillo bat inmigranten hezkuntza sisteman integratzeko eta lortzeko helburuak, besteen lortu behar duten helburuak, ez? Orduan guk ados gaude publikan asumitzeko, baina eskatzen dugu medio pilo bat. Hor, administrazioak sartu behar du diru pilo bat irakasleak prestatzeko, ez dakiko niri belen, ni baina asko gehiago jakingo du horretaz, ez? Zer behar den, baina medio behar direla integratzeko. Xabier, honen inguruan? Bai, nik uste dute oso ondo dagoela publikoara joatea, ni publikoaren alde egin dut beti eta jarraitzen dut publikoaren alde egiten, ez? Alde hortatik guztiak publikoara torrizkero posik, baita ere inmigranteak ez direnak publikoara joaten den guztiak, ez? Joaten garen guztiak. Alde hortatik oso ona iruditzen zait, gero sortzen dira arazo batzuk, talde batzuk dia launu, esaten dute. Nik klasean dauka launu. Eta launu da, 20 ikasle dauzkazula eta 16 herrialdetakoa diela. Eta hori badaude kultur ezberdintasunak, badaude ohiturak, badaude hizkuntza arazoak, guztietatik. Horiek launu egotea oso positiboa da, eta oso ondo dago, behar bada izan beharko lirateke unu txikiagoak, bina behar dutena da izugarrizko, atzetik euki behar dutena da izugarrizko apoia instituzionaletik, eta ez dago. Momentu honetan, gauzak ondo egine baldin baditugu, guazen dirua sartzea. Dirua sartzea behar den lekutan, eta guazen dirua gastatzea behar den gauzetan, eta hezkuntzan ikusten diru gehiago gastatu beharko dutzatekela. Hezkuntza publikoan. Nik uste diru gehiago gastatu beharko dutzatekela, eta alde hortatik, dauden arazo hauei nik uste eman zaizkin erantzun gehienak izan dira partikularrak. Nik uste izan dela maixo maestra edo lantalde txiki batzuen ondorioz. Zertan nabaritzen duzu diru falta hori? Zer falta? Bito, olako talde bat dagoenean, irakasle bat baina gehiago behar da talde horretan. 20 ikasle izan daiteke talde ikasle kopuru normala egoera arrunt batean, baina zu baldin mauzkazu ez dut esaten behar bereziak dauzkaten umeak, eta imigrantetasari, me imagina dezagun zu klasean dauzkazula persona batzuen mobilidade arazoa dauzkatenak, edo badagoela ikasleren bat edo beste problema psikologikoak edo psikomotoria dauzkanak, horrek laguntzaileak behar ditu. Hori irakasle batek ezin du bakarrik eman klase hortan. Beti egon behar da laguntzaile bat, egoten da kaso askotan, ez? Eta zenbaten lekutan egongo dira eskailerak eta jaisteko lekurik, ez? Bai, baina, aparte konpontzen da
obra batzukin, eta ez, klase horietan behar dienak dira irakasle batzuk apoiorako da hori. Eta honelako taldeetan, behar diena da, irakasle bat baino gehiago, talde txikiagoak izan beharko dielako. Behar bada horrez du balio 20ko moduluak. Horrelakoetan igual egin behar da modulu txikiago bat. Horrek supatzen du, diru gehiago irakaskuntzan. Ez? Eta nik uste dut hori egin beharko litzatekeena. Aurrezkuntzan, 0-3 urte bitartean, orain arte problema hau, problema ez da problema, egoera hau batez ere egon da Haurtzaroan, ez? Eta Aldezarreko aurreskolan. Eta gogoratzen dut, aurreko baten egon nintzela, aurreskola bateko zuzendari batekin, eta esaten zian, lehen Haurtzaro zen olako egoera da zegoena, orain deno gara Haurtzaro. Alde hortatik nik uste dut, egoera zabaltzen ari dela leku guztietara, egoera honi erantzuteko errekurso gehiago behar ditugu. Materialak eta batez ere giza errekurso gehiago behar dira. Eta nik uste dut horri jaurlaritzatik edo nonbaitetik erantzun bat eman behar zaila, eta erantzuna da, ezin gara egon beharrak eta egoera ezberdinekin eta presupuestuak edo ezer gertatuko ez bali bezala. Egoera aldatzen ari da, aldatzen ari den aurrean behar berriak daude. Sailburu berriak esan duenez, bere ustetan eredui buruz, hizkuntz eredui buruz zabaldu behar da eztabaida eta hitz egin behar da horren inguruan. A eredua desagertuko da? Ez dakit, hori ere ikusteko dago, ez? Nik ez dut uste gainera gaia denik A eredua desagertzea soilik. Nik uste planteatu behar dela, bere osotasunean, orain dela 25 urte egin zen hausnarketa baten bidez, gehiengo batek erabaki zuen, momentu hartan A ereduak ipini behar zirela, eredu horiek pentsatuta zeuden garai batean eta toki batzuetarako. Nola egin eztabaida hori politikatik at? Eztabaida hori politikatik gote. Claro, orain arte gaiari ez baldin bazaio heldu, izan da politikoek ez dutelako utzi gaiari heltzen. Gai hau, hezkuntza sistemaren barruan, hau da, maisu maistren artean, gurasoen artean, adituen artean, eta erresagoa izango litzateke eramatea politikoak alde batera utzita. Baina arazoa da alde batera uzten ditugu. Akordio politikorik gabe zaila izango dela aurrera pausorik ematea. Garbi dagoena da gaur egungo legediarekin iruzurra egiten ari direla, zen ez da lortzen legeak esaten duena. Gaur egungo ereduak eta gehien bata eredua, baina badaude hutsuneak ere beste ereduetan hobetu behar direnak, ez dute lortzen ikasle elebidunak egitea. Eta hori benetako arazoa da, arazo larria. Politikoek ere hori onartu beharko lukete orokorrean. Guraso bezala, holan ikusten dugu ere, oraingo ereduek ez dutela bete behar dutena, aldatu behar dela, debate bat dagoela eta azken egun hauetan, egunkaritan agertu da pilo bat, baina ez da benetako debatea eman. Atera da gaia, baina ez da debaterik. Atera dana izan da, A eredua desagertuko da kanpozen ustetan. Bai, horrelako esaldi holan zerbait dagoela, zerbait eztabaidatzen ari dela, baina inork ez dakigu zer eztabaidatzen ari, edo nork eztabaidatzen ari da. Baina ze behar da zuen ustetan, eredu bakarra? Ez dakigu. Gu momentuz badaukagu lan talde bat, horretaz aritzen ari dena. Horretaz ikasten ari dena, jakiteko zer proposamena egin behar dugun, zer momentu honetan ez dakigu ze proposamena egin behar dugun. Orduan, badakigu zein den helburua. Ikaslea, gure seme-alabak elebidune izatea eta hezkuntza maila konpetente izatea. Hezkuntza mailan eta gizarterako eta hezkuntza integrala edukitzea, hori da helburua. Nola egin? Hori eztabaidatu behar dugu. Baina gu guraso bezala eskatzen dugu debate horretan parte hartzea. Eta eskatuko genuk ere politikoak kasu honetan aparte ustea eta bai gurasoak, irakasleak, espertuak eta politiko nahi baduten urritziko batean ere parte hartzea, baina besteen agente sozialak ere entzutea. Baina ez dakigu ze izango den erabakia, ikusiko dugu, aztertuta gero.
Zuk diozu, eredu berri bat nahi dugu. Nik hori baino gehiago esango nuke gaur egun ez dela berdin hizkuntzak edo bi hizkuntzak eta euskera gehien bat edo euskeran murgiltzea Zegaman edo Gasteizen. Eta orduan, beraz, ereduak baino gehiago planak, plangintzak, proiektuak ezin direla berdin garatu eta abia puntua ez dela berdina leku batean eta bestean. Ereduari dagokionez adibidez. Hombre, ereduari dagokionez pentsatuta zegoen hasiera batean ume erdaldunentzat, baina praktikak erakutsi du ume erdaldunek beste eredu batzuekin ere euskera eta erdera ikasi dezaketela primeran. Baina ez dute inoiz ikasiko modu berdinean herri euskaldun peto batean edo zonalde erdaldun batean. Beraz, ikastetxeek egin beharreko proiektuak eta lan planak egon beharko dira oinarrituta bere errealitatean. Eta errealitate hori ez da berdina eskola eta zonalde desberdinetan. Arazoa dago nola joan baloratzen, ebaluatzen, benetan lortzen dela ikastetxe bakoitzean helburua. Baina nik ez nuke hitz egingo eredu berri bakar baten inguruan. Xabier? Nik lehen komentatu dut zoritxarrez politikoek erabakikotela hau, eta politikoen eskutan dagoela kontua, ez? Eta askotan itxutu egiten garela, ari gara A ereduaz, eta B ereduaz, eta D ereduaz, nik mantenduko nituzke hiru izenak, bere berdin zait, edukia nahi interesatzen zaidana. Eta edukia aldeetik moldatu behar da, baina guztiak. Osea, nik uste dut, ez bakarrik euskararen kontua eta euskara ikastearen jabitzarena, nik uste dut gaztelanera guztiek ikasten dutela inonoko problemari gabe, baina matematika behar bat ikasi beharko luketen guztia. Hor egon dira Europa mailan egin dien ikerketa horiek eta egin dien estudioak irakusten Dinamarka zen puntako herrialde hori, eta zen dut, haiengandik oraindik oso urruti gaudela. Nik uste dut guztia moldatu beharko litzatekeela, baina suposatzen dut ereduen eztabaida utana zentratuko dela bakarrik asunto politikoetan. Asunto politikoetan esaten dut euskara noraino pixka gehiago, noraino pixka gutxiago, horregon dela eztabaida, eta ez duela balio izango benetan hezkuntza sistema hobetzeko. Errealitate oso diferenteak dira, nik uste dut ezin dela planteatu dela nik esatuzun bezala, Zegama batean, oinati batean eta bestakit, oion batean gauza berbera, ez? Ni egora naiz idazle moduan oinatin aereduko talde batean, eta horiek ziren Gasteizko D talde batekoa bezalakoak. Horren oso desberdina da. Eta horren alde hortatik, nik uste dut moldatu beharko lehatekela, baina hori, nik ez daukat horren erantzuna, baina uste dut erantzuna ez dela politikoena, erantzuna esan behar dela adituena, eta horiek egin behar zaiela kaso, horiek egin beharko luketela informe bat, eta gero politikoek alde batera utzi beharko lituzketela beren iritzi teorian dano baldima gaude gizarte elebitun baten alde, eta hemen edozeinek ikas dezala euskaraz eta ikas dezala edo eduki dezala gaitasun euskaraz eta gaztelaneaz hitz egiteko eskolatik ateratzen denean, eta hobeto ingelesez ere edukiko balu, horrela baldin bada, nik uste dut politikoek hori onartzen baldin badute medio jarri barituztela. Oraingoak ez dute balio, eta horrengoak lortzen dituzten. Bukatzeko, erlijioa, ikasgaia izan behar du? Ez, nik uste dut ez. Erlijioa ikastelatik, zentrotatik kanpo, eskolatik kanpo, egon behar da. Gero erlijio bakutzak izango du beren medioak. Guk ez dugu inolako zalantzarik, eta gainera beste galdera batekin erantzungo nuke, erlijioa, zer erlijio? Erlijio ezberdinak. Erlijio ezberdinak, orduan ikastetxeetan, orain gutxi baldin badugu, bakarri faltatzen zaigu erlijio guztiak barnean
sartzea. Ez gu pentsatzen dugu gizartean nahiko aukera daudela erlijio desberdinak eskaintzen dituzten aukerak eta familiek nahi dutena aukeratzeko. Eta eskola hortik kanpo gelditu behar dela, beraz, religioa eskolatik kanpo. Ez ebalatzeko Ez da ere emateko. Eskola laikoa izan behar da, estatu laiko batean. Zagirro? Ni daukan iritzia Belenen iritzi berbera da, ez? Erlijioa katezisma irakosten da parrokitan, horretarako daude, eta joan dadila nahi duena. Libre da, nik uste ez dela kontra egin behar, baina ez da inola ere lagundu behar. Eta alde hortatik, nik uste, ez dela, erlijioa plantatzen den bezala, nik egingo nuke, zergatik ez ONG-ren aldeko asignatura bat, eta zergatik ez, pestakit ez, lehen esan duguna, gauza guztiak erakutsi behar dira eskolan, ez? Eta batek aldatuko du hau? Badirudi Elizak indar gehiegi duela oraindik gure gizartean. Hala ere, komentatu nahi dut ere, esaten dugunean erlijioa ikastetxetik kanpo, batzuk esaten dute, baina, karo, gure ikasle jakin behar dute erlijioen historioak, ezagutu behar dituzte hainbat pertsonai, eta bai, noski. Hori ez da katezismo. Hori ez da katezismoa, hori da gure historioa eta herri honen historioa ezagutzeko eta ulertzeko jakin behar diren, eta ezagutu behar diren hainbat gauza, eta garrantzitsuak direnak ezagutzea, eta hori gaur egun ere egiten da, agian, ez dut esaten hobetu behar den ala ez, baina hor geratuko ginateke, eta aldatuko den ala ez, batzuk ausartagoak izan beharko lirateke, eta aprobetxatu lege berri badatorrela hori aldatzeko, baina badirudi ezetz, badirudi Elizak indarra duela. Kezkatzen du Eliza katolikoak. Azkenengo galdera izan behar du, Belen, kezkatzekoa da, hainbestekoa da bullina? Hainbestekoa da, nik ez dut uste hainbestekoa denik. Nik uste dut existitzen dela, niri bullying baino gehiago gustatzen zait aipatzea berdinen arteko tratu txarrak. Eta hori ere, hemen atera da denbora guztian, ez da soilik eskolako arazo bat, eta beraz ezin da bakarrik eskolatik konpondu, gizarteak hartu behar du ere bere gain. Eskolak adi egon behar du, baloreetan nahi baldin baditugu ezi balore bat izan behar da elkar bizitza eta gauza hoiek onartzea, ez gure eskoletan, baina ez da ere gure gizartean. Eta komunikabidek ez du ezer laguntzen? Komunikabide, gaur egun dauden komunikabide gehienak niretzat oztopo bat dira. Indartzen dutelako beste eredu bat delako, borrokarena, indarkeriarena. Berdinen arteko tratu txarri buruz hitz egiten dugunean, ikuskizuna ere egiten dugu hori, edo esan nahi dut, kontatzen ditugunean kasuak, horren inguruan hitz egiten dugunean. Bai, gero esan behar da beste gauza bat, zehaztu beharko zen oso ondo ere zer dan tratu txarrak egotea. Zeren azken denboraldian ere egoera larri batzuk suertatu dira, baina horren ondorioz ere edozin gauza bihurtu da tratu txarra, eta konfliktoa egotea ikasleen artean, helduen artean bezala hori ez da tratu txarrak egotea. Asuntoa da nola bideratzen diren konflikto horiek ikasleen artean, eta tratu txarrak ematen diren ala ez, eta hori moztu egin behar da eta bideratu. Eta garrantzitsuena da ikasleak ezi prebentzio mailan hori ez gertatzeko. Beste balore batzuk. Lourdes, Belen, Xavier, hiruei, mila esker gurekin egoteatik, eta horrengora arte. Eskerrik asko. Eta zui badakizue, datorren asteburuan berriz egongo gara hemen beste gai batekin. Ze gairekin batek daki, Eusko Ikaskuntzaren mai ingurutan. Aio! Para cualquier duda, sugerencia y demás, Eusko Ikaskuntza tiene su sede en Vitoria-Gasteiz, en la calle San Antonio, número 41. Telefono zenbakia, 945 23 15 52. Hau da, 945 23 15 52. Nahi duzuenerako hor gaude.